Jesus jauna, zuzara benetan santuen artean santua, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, zuk egin zenituen ikasleak giza arrantzale. Cristo erruki, Cristo erruki. Jesus jauna, zuzara gizakiontzat grazia eta bizia, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula Jainko guztiz altsua, eta gure bekatua barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita bestuko dugu aintza. Aintza zeruetan jangoikoari. Denok. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Eta bakea lurrean haren gogoko gizonei, haina handita eder zaitugulako, gora zu bedenkatua zu, gorespen zuri auspezagur eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia alduna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, Jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zuken zenduzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuken zenduzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarriri zaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goigoikoa Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zutik otoitzorako. Egin dezagun otoitz. Oi Jainko, bihotz garbi eta zintzoengan biziko zarela agindu duzu. Zeure graziari esker, egin gaitzatzu zure bizileku izateko gai. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baida, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Giza iritzi, bizigiro, jokaera eta bihotz jarrera desberdinak aurrean jartzen dizkigu Jeremias profetak errealitatearen alderdiak erakusteko.
Oinarria gizonengan edo jainkoarengan jartzeak ondoren oso desberdinak ekarri dakizkigukela jabetu gaitezen. Con imágenes del mundo vegetal, intenta Jeremías mostrar qué nos trae la maldición y qué nos trae la bendición. Escuchemos. Jeremias profetaren liburutik. Honela mintzo da jauna. Madarikatua, konfiantza gizakiagan duena. Giza indar utzean oinarritzen dena. Eta bihotza jaunagandik urrutiratzen duena. Basamortuko astalarraren antzeko da. Ez du sasoi honik izango. Basamortu kiskalian landatua dago, bizi ezineko gatz lurrean. Bedeinkatua konfiantza jaunagan duena, bere euskarri jauna duena. Urrertzean landatutako zuaitzaren antzeko da, ur bizigarrietara zabaltzen ditu sustraiak. Ez dio sargoriari beldurrik, haren ostoak beti eserik, lehorrurtean ere ura lasai, ez dio utziko fruitu emateari. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. jaunagan uste onduena, gizaki zinez doatsua. Denok berriz. Jaunagan uste onduena, gizaki zinez doatsua. Zorionekoa gaiztoen egitasmoei jarraitzen ez diena, baizik eta jaunaren iza atsegin duena, eta itzori gau eta egun gogoan darabilena. Jaunagan uste onduena, gizaki zinez doatsua. Urxirripen ondoan landaturiko zabaltzan zuaitzaren antzeko da. Bere sasoian fruitua dakar, ez zaio ostorik ihartzen, egiten duen guztia ogi zaio ateratzen. Jaunagan uste onduena, gizaki zinez doatsua. Biztuerarik ez badago, ez kristautasun zintzoek, ez politika hunkigarriek ez dute zentzurik. Hala esango die San Paulok Korintokoei. Los cristianos no somos seres románticos. Actuamos movidos por la firme esperanza de superar el bache de la muerte. Escuchemos a San Pablo. San Paulo apostoluak Korintoarrei egindako lehenengo gutunetik. Senideok, Kristo hilen artetik piztua dela hotz egiten bada, nolatan esaten duzue zuetako batzuek hilak ez direla pizten.
Izan ere, hilak pizten ez badira, Kristo ere ez da piztu. Eta Kristo piztu ez bada, alferrikakoa da zuen sinismena. Zeuen bekatuatan zaudete oraindik. Eta zer esanik ez, hil diren kristauak ere galduak dira. Kristorengan jarria dugun itxaropenak bizitza honetarako bakarrik balio badu, gizaki guztietan errukarrienak gara. Baina ez, piztu da Kristo hilen artetik. Heriotzatik piztuko direnetan lehen fruitu. Jaunak esana, Evangelioaren aldarrikapena berri ona da pobre eta baztertuentzat, eta albiste txarra aberatsentzat. Evangelioa ez da indarrikabeko adierazpen bat. Fededunaren maitasunak denengana iritsi behar du, baina bi eratara. Pobreen aldeko maitasun bezala eta aberatsekiko aholku maitekorra bezala. Jesusek erakutsiko digu zein den bere jokabidea. Zutik eta prest gaudela adieraziz, entzun behar dugu Jesusen erakutsia. Denok, aleluya. Aleluya. Poztu zaitezte eta alaitu, haundia izango data zuen saria zeruetan. jauna zuekin. Eta gure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aitza zurika. Aldi hartan, Jesus 12ekin menditik jaitsi eta zelai batean gelditu zen, ikasle talde batekin eta herriko jendetzarekin. Judea guztitik, Jerusalendik eta Tiro eta Sidongo itsas bazterretatik etorriak baitziren hari entzutera. Jesusek ikasleengana begiak jasorik honela esan zien.
Zorionekoak behar zaretenak, zuena baita jaungoikoaren erreinua. Zorionekoak orain goserik zaudetenak, aseko baitzarete. Zorionekoak orain negar egiten duzuenak, barre egingo duzue eta. Zorionekoak zuek gizonaren semearengatik gizonek gorrotatzen, beren artetik botatzen eta biraoka hartzen zaituztenean, eta zuen izena lotsagarritzat baztertzen dutenean. Poztu zaitezte egun hartan eta alaitu, haundia izango da eta zuen saria zeruetan. Horien gurasoek ere beste horren beste egin baitzuten profetekin. Baina zoritxarrekoak zuek aberatsak, hartu baituzue zuen poza. Zoritxarrekoak orain aserik zaudetenak, gosea izango baituzue. Zoritxarrekoak orain barre egiten duzuenak, intziri eta negar egingo baituzue. Zoritxarrekoak zuek gizon guztiak zuentzat ondo mintzatzen direnean, horien gurasoek ere beste horren beste egin baitzuten sasi profetekin. Jaunak esana, eskerrak zuri, jauna, aleluia, aleluia, Fededun maiteok. Entzun dugu evangelioan. Jesusi entzutera eta euren gorputzetan Jesusen sendaketa eta salbamena sentitzera, etorri den talde handi batekin aurkitzen da Jesus. Gizatalde pobre, behartsu eta zauritua, eta denak sendatu ondoren, zekarren berri ona hotsegiten hasi zitzaien. Jainkoaren erreinua zuena da, poztu zaitezte. Jainko erreinuaren jokaera oinarrizkoa da, oinarrizkoa. Bere jarraitzaileei eta jarraitzaile ez direnei, Jesusek hotsegiten dien zoriontasuna oinarrizkoa da. Zoriona baita gizaki guztien ametsik sakonena eta askatzaileena. Baina jakina, ez ditu bedeinkatzen sufrimentua, bizikera eta gabezi okerrak, ez ditu hoiek bedeinkatzen Jesusek. Jarrera eta jokabide zuzenak bedeinkatzen ditu Jesusek. Zenbat irizpide eta uste asko aldatu beharrean gaude. Lehendabiziko galdera, nortzuk dira zoriontsuak? Gaurko evangelio zatia ulertzea ez da erreza gizakiontzat. Iritzi eta pentsakera oso okerrak bai dauzkagu. Gaur gauza batean bai, denok bat gautozela. Zorioneko izan nahi dugula denok.
era batera edo bestera, handik edo hemendik. Baina, zoriona ere, bere bideak ditu zorionak, bere bideak. Eta bide hori aukeratzen ez badugu, alperrik dira gure ahaleginak. Bide aukera batzuek erakutsi dizkigu gaur, Jesusek. Egiaz zorioneko izan nahi badugu, nahiz da ulerkaitzak gertatu guretzat, fededun ontzat eta fededun ez geran ontzat. Ongi izate huts bihurtu dugu zoriona. Ongi izatea eta zoriona berdindu egin ditugu. Dirua eta ondasunak bilatzea litzateke zoriona, esaten du gaurko gizarteak. Ondasun askok zoriona handia. Ez dugu asko ibili beharrik hori ez dela egia konturatzeko. Edo ez usteko garratzak ez aldu inoiz harrapatzen diruduna. Gaixotasunak, edo istripuak, edo ezbeharrak, edo gerra batek, edo... Ara, lehenengo ustea, ustela. Ongi izatea hutsa, ez da nahiko zorioneko izateko. Eta ara, Jesusen iritzia, zorionekoak behartsuak. Bigarren galdera, zergatik dira zoriontsu? Ekonomiak hobera egin duelako? Lana eta dirua baino gehiago, egiazko arrazoiak galdu ditugu. Ez dakigu zergatik egin behar dugun lan. Ez dakigu zergatik sufritu behar dugun. Ez dakigu gozatzen. Ez dakigu non oinarritu gure itxaropena. Ez dakigu bizitzen. Eta hortik sortzen dira gezur, azpilan, iruzur eta saldukeriak. Eta galdera, ez ote genioke galdetu behar geure barruari, inoiz bait gutxienez, zorionerako eskaintzen zaigun bidea aukeratzeko, zer arrazoi ote zituen Jesusek? Bilduz eta pilatuz, edo banatuz eta emanez lortzen den zoriona, zergatik esan ote zuen Jesusek? Gauza askoren nahaspilak edo elkar maitasunezko jokaera apalak dakarren zoriona, zergatik esan ote zuen Jesusek? Era askotara erakusten digu Jainkoak gure aita dela, eta nolako ardura xamurrez zaintzen gaituen. Noiz behinka pauso huts egin eta erortzen ere utzi behar izaten digu Jainkoak. Buru gogorkeria geuregatik eta geurearekin irten nahi dugu. Orduan Jainkoak gure askatasuna uzten du. Gertaera mingarri asko erakusten du gure bizitzan. Esate baterako, ez alduzu gogoratzen, irristatzeko une arriskutsu hura zure historian, eta nola arrazoi garbi jakinik gabe Jesusen bidea aukeratu zenuen. Eta orain esker honez beterik ohartu zera Jainkoa nola ari zitzaizun laguntzen.
Jainkoaren jokaerak aurrena bihotza aldatzen duenaren susmoa eta irudipena badute zenbait aberatsek ere. Eta irudipen eta susmo hortatik datozkie gero gainerako aldaketak. Nola aldatu ordea bizitzeko behar duena ere falta zaionaren bihotza. Jainko aitak ezin duela egoera hortan betirako utzi bere semea edo alaba, barruak, bihotz barruak esaten digu. Jainko laguntzaren itxaropena barruko aberastasun gertatzen zaio behartsuari. Evangelioak ez aldigu kontatu herriko jende taldeari, Jerusalendik, Tiro eta Siondik, Judea guztitik etorritakoei, Jesusekin topo egitean gertatu zitzaiena. Eure beharrean ere, itxaropena nola sortu eta bizkortu zitzaien. Jesus bera gertatu zitzaiela betetasun eta asetasun. Jainkoak gizonekin eta gizonak elkarrekin betirako sortu duen harremana da jainkoaren erreinua. Eta erreinu horrek maitasuna du oinarri. Eta borrokarako indarra maitasun horrek ematen digu. Geure burua jainkoaren eskuetan jartzeko indarra maitasun horrek ematen digu. Maitasun bide hori gutxi batzuek bederen ulertuko eta onartuko zutela uste zuen Jesusek. Eta gutxi horiek dira egiaz jarraitzaile zintzoak. Hala esan digu Jesusek. Ukitu altzaitu inoiz Jesusek, fededun. Sendatu altzaitu inoiz Jesusek. On gertatu altzaizu Jesus bihotz barruan. Hala bada, bere zorion bidea ederki ulertuko duzu zuk. Fededun, utzi zaiozu Jesusi bere maitasunez bihotza ukitzen. Ulergaitza eta ulertzen zaila egiten zaigu Jesusen hitz hau. Baina esan dezaiogu Jesusi onartzen dugula bere esana eta bere eskuetan jartzen gerala orain kredoa esaten dugunean, zutik jarrita. Sinesten alduzue jainko aita algustiduna, zerulurren egilea? Sinesten du. Sinesten alduzue haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Virginagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten du. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza.
Jesu Kristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan, betiko bizitzara. Amen. Senideok, jainkoari otoitz egin diezaiogun, fedez eta konfiantzaz. Entzun jauna eskatzen dizugu. Entzun jauna eskatzen dizugu. Jainkoaren deia eta evangelioak ematen digun itxaropena munduko gizon emakume guztiengana iritsi daitezen. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna eskatzen dizugu. Gure Euskal Herriak eta mundu osoko herriek bakea izan dezaten, eta gure gobernari eta gidariek aurrera egiteko adorea eta jatortasuna izan ditzaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna eskatzen dizugu. Sufritzen ari diren guztiek jainkoaren hurbiltasuna eta gure solidaritatea izan ditzaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna eskatzen dizugu. Eukaristia honetan gaudenok, axolaz jaso dezagun jaunaren deia guztien zerbitzari izateko. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna eskatzen dizugu. Entzun aita ona gure otoitza, eta eixur zure maitasuna gizon emakume guztien gainera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bizitzaren azken
Senideok egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Esteko eta gizakia salbatzeko. Eskaintza honek jauna garbi gaitzala eta eraberritu. Eta zure nahia betetzen dutenentzat izan dadila betiko sariaren iturri. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jauna gatazkago, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egoki da bai zu bedeinkatzea, aita guzti santua. Egoki da zuri eskerrak ematea, egiaren eta biziaren iturri zaren horri. Zeure etxean batzar egitera deitu gaituzulako. Gaur zure familia hau, zure hitza entzuteko eta zatituko dugun zure ogi bakarretik jateko bildu da. Horrela, bere jaun berpiztuaren oroigarria ospatzen du, eta beste igande baten zain bizi da. Iluntzerik izango ez duen, eta gizadia zure atsedenean sartuko den igandearen zain. Orduan, zure aurpegia ikusiko dugu, eta zure errukia goratuko beti ere. Itxaropen pozgarri honek eraginik, eta aingeru eta santuekin batean, bihotz batez zure aintzaren goratzarrea kantatzen dugu. Santu, santu, santua, dire guztien jainko jauna, zeru lurra beterik dauzka zure diztika, osana zeruko jenetan. Bedekatu jaunaren izenea datorrena, osana zeruko jenetan. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hiletan biztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, aurrekoa berriko da. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz,
biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramatzu maitasun osora, Francisco gure eta santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliz zerbitzari guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Arritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren gu guztiok, betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batian gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita, jainkoak guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedin zure izena, etor bedin zure reina, egin bedin zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Ebai duzu gaur, egun honetako ogia, markatu gure zorra, guk ere gure zordunei, markatzen diegu ez dugu. Ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzen. Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zurea ospeta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue bakea bata besteari. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Errukik jauna, Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jaungoikoaren bildotza,
kentzen duzu munduko pekatua. Hona hemen Jaungoikoaren bildotza, hona munduko pekatua kentzen duena. Zorionekoak mai honetara deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko. Ni esazuiz bat da sendat. Eskerrak eman jaunonari, haindu handia bere betiko errukia. Kanta dezagun denok. Eskerrak eman jaunonari, haindu handia bere betiko errukia. Jainko eskua da indartzu, Jangoikoaren beso azkarrak nauasatu. Ez naiz hilko ez bizi baizik, jaunak eginak nahi nituzkenik adierazi. Eskerrak eman jaunonari, haindu handia bere betiko errukia. Eskerrak zuri Jainko jauna, nire entzule ta salbatzaile zaitudana. Horra giltzarri da jarria, etxegileek baztertu zuten hormarria. Eskerrak eman jaunonari, haindu handia bere betiko errukia. Jainko jaunak du egin hori, guztia bere begien harrigarri. Egun hau jaunak egin digu, guztioi poztu ta jalaitzea dagokigu. Eskerrak eman jaunonari, haindu handia bere betiko errukia. Esker honez egin dezagun otoitz. Jauna, zerutar ogi osasungarria eman diguzu janari. Egizu bila ditzagula guk ere beti egiazko bizia ematen diguten ondasunak. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Gure bizi jokaera askoreen aldaketa eskatzen digute zoriontasunen erakutsiek. Ezin da eukaristia duintasunez ospatu, eraman pentsailen erdian, neurritzu eta ulertezinen erdian ere, jainkoaganako konfiantzan bizi ez bagera.
Konfiantzan bizi geranean izango gera egiaz zorioneko. Egiazko zoriona opa dizuet guztioi. Bizi konfiantzan. Agur eta beste bat arte, nahi duzuen arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituaren bedenka zaitzatela jainko guzti alduna, aitak eta semeak eta Espiritu Santua.